ditut maite gure Gaurko protagonistak ez du albiste zehatz batekin zerikusirik, egunerokoarekin baizik, eta gurean Infozazpi irratian hasieratik entzun den ahotsa da berea, lehenengo momentutik, gurekin egon zelako uinetan, ziurrenik gainera, goizan esnatu eta arreta handienarekin entzuten dugun informazioaren emaile izan delako, bere 13 urte hauetako ibilbidean, gurekin egin duen ibilbidean, Jose Landa du izena, gehienek ezagutuko duzue, guk irratian Itziargo eguraldi gizona ez izenarekin aurkeztu izan dugu askotan, eta bera agurtu aurretik ondo iruditzen bazaizue lehendabizi gurean egin zuen lehen eguraldi iragarpen horietako bat entzungo dugu. Gaurko inore biharko oraindik ere hobea izan daiteke, temperatura aldetik gorago eta zerua garbi egongo da, eta gainera ego ikutu horrekin beste grazia bat izango du biharko eguraldiak. Ez nahastu, hori duela 13 bat urte egindako eguraldi iragarpena da, beraz asteburura begira ez da hori izango dugun eguraldia, horri buruz ere bide batez akaso galdetuko digu elkarrizketan zehar, labur edozein kasutan Jose Landa aurkezarren esan Endoia auzoan dagoen Belioizoro Goikoa baserriko semea dela, 11 senietik bigarrena, txikitatik baserriko lanetan aritutakoa, baserri munduan aritu izanagatik irratari asko eskaini diona, gurean eguraldi iragarpena egitaz gain beste leku askotan ere aritu delako, eta aritzen delako egunari tankera hartzen. Autodidakta da, nik behintzat ala aurkeztuko dut, bere baserriak eman dion behatoki privilegiatuari eskerrak dakiena, mendia eta itsasoa batzen diren lekuan bizi delako, horregatik eta jakimina duelako eta jakimin hori asetzeko lana handia egin duelako ere noski. Gauzak honela, esanakoa eguraldi gizon gisa eginda ezagun, baina guk eguraldiaz gain bestein bat kontuetaz ere, galdetu nahiko genioke agur bira honetan, eta hementxe gaude Itziargo Endoia auzoan Jose Landarekin. Egunon, Jose, zer moduz? Egunon, bai, egunon. Jose, hasteko elkarrezketarekin eguraldiaz hitz egin baino, irratigintzaz galdetu nahiko nizuke, gaurkoz 5-6 irratirekin aritzen zarelako ia egunero. Noiz eta nola hasi zen zure hartu emana, zure erlazioa irratigintzarekin? Noiz hasi zinen irratien lehendabizikoz, oroitzen alduzu? Hasi nintzen egin izeneko izan zen, movida importante bat, periodiko mailan daula, eta orduntxen ere lehengusua nuan, pixkate, karrera teazunat daula, eta nerekin akortatu, eta ni emanin ninuen ara, zoiartuna, eta antxe hazen nintzen, zozer ezaten, bai. Jose, gaurko elkarrizketa ez dugu edonon egin, edo lekua ez dugu, kasualidadez hautatu, Endoia auzoan gaudelako, hemen, Biltoki tabernaren alboan, zelai eder batean, eta oso metro gutxira, 200 bat metrora, zure baserria, zure jaiolekua, leku berezia da zuretzako. Bai, berezia da, bai. Ze oroitzapen dituzu? Benetan berezia da, bai. Basari mundua zen aurra, basari lanetan, erabat basaretik bizi ginen, da familia untile ginen, etxean jende asko, eta 3 basari ginenan, Belioizoro bekoa erdikoa eta goikoa ginen, eta aurra baiara bezala zen, karai haietan jutxo, lekutako ambientio. Naturari lotuta, pasauzu bizitza osoa, besteak beste 3 hamarkada luzez, uste jardun zenuela Ineko, Itziargo nekazaritza kooperatibako zuzendari lanetan, hor aritu zinen, gertutik eta harretaz jarraitzen duzu beraz errealitate hori, baserri mundukoa, eta horregatik baserriaren eta baserrigintzaren, baserrien osasunaz ere galdetu nahiko nizuke, zuk zure ikuspeitik nola ikuste zu gaur egun baserri munduaren etorkizuna, Jose? Esango nuke inkonita dagoela, eta ez dakit, neukere askotan pentsatu izan dut, zertara joberdu orain basari munduak, eta basari mundua edo kanpoko langintzak, lur langintzak ez luke bastartu behar erabat, hori importantea. Guzti gehiagin lagata dagoela gaina, administrazio aldetik eta esku bota berentzeioke, nola baik, berpisteko,
lurrak zer eman behar du, da nola kudeatu behar den, kudeatu behar dien lurraldeak. Garai batean baserritarrek esaten zuten, gure lanik gabe ez dago janaririk. Hori ere esaten zuten baserritarrek, baina gaur egun egoera aldatu da. Janaria mundializazioa dela eta ez dela edozein tokitatik dator, eta zentzorretan ere baserritarrak zaurgarriago, ahulago nolabait, testuinguru berri honetan garaiak ere aldatu dira, eta kaso zentzorretan zailtasun berriak ere sortu dira. Bai, baina hor beti gelditzen da egia handi bat, eta da, bertotik bertoakua, hobeagoa dela, osasunantzat eta oroar, bai. Hori oso printzipio importante, iruditzezat. Baserritik eguraldiarekiko duzun sen horretara salto egin nahiko nuke, eta horrekin sen horri buruz galdetzen hasita, umetatik aldatorkizu, eguraldiari antza emateko duzun sen hori, edo afizio hori, umetatik, edo noiz hasi zen hori? Bai, bastante gaztetatik, premiak eraginda. Bai, gure haitxe eta basariko lanetan asko begiratzen zaio horri, zer eguraldi izango ote dugun, eguneko lanak organizatzeko eta antolatzeko. Eta orduan, beti erreparo hori, eta haitxe eta ikuste ginoen, keska horrekin, eta ni hortik jarri nintzen, sozia asmatu nahien. Eta garantzia handikoa da basari lanetarako, erreparo hori, bai, importantia da. Eta, asmatze kontu hori ez da definitiboa edo erabatekoa, baina lortzen da zerbait, bai. Laguntza desentia lortu leiteke, eguraldiare asmaketa horrekin basari lanetarako. Bai. Naturari erreparatzen diozu, iragarpena egiterako orduan, baina teknologia berriak ere probestituzu, noski? Bai. Batez ere, egun batetik besterako eta hori, bestelako observazio zuzenetikan, ere desente lortu leike, nik badut hori habilidade pixkat hortan, baina luzaroako ezin daiteke. Hor derri hor, heldu beharra dago beste bide horiei. Naturari erreparatuz ikusi dezakegun horri buruz gaitu nahiko nizuke, zure baserria hemen oso leku privilegiatuan dagoelako, mendian, baina itsasora begira. Eta uste ere itsasoa baliatu daitekela eguraldi iragarpena egiterako orduan. Josilandak zer irakurri dezake itsasoari begira jarrita eguraldiari dagokionez, prebisioati dagokionez? Itsasoa biztan eduguk, eta baita erreparatura egiten genion, itsasoaren movimentua, horrek asko suposatzen zuen, oin ere itsaso txarra ziok eta etorriko dek. Eta guk gaina beste seinale batzuk bagenitu, adibidez, ondarruko itsason zien zarata entzute bazan Beliozoko ikotikan, seinale txarrak gure haitxe horri deitu izion, hemen goina Antoni Potolo. Lehio ziri zitutegan, zarata atezatzen, bita horrek adiraztezun, mendebalaz etorrela. Eta animaliek ere asko esaten dute ez, eguraldiari buruz? Bai, animaliak ere asko gaina, oiuak eta oiua larrea, sarri eta irrikaz guten maldin bazian, eguraldi txarra zeinalea. Eta behiak eta animaliak oro har desente. Hori asko begiratzen genion. Jose, ez hau, zurekin egiten dugun lehendabiziko elkarrezketa gure 10. urturrenean, zurekin patxadaz gaur bezala hitz egiteko aukera izan genuen, elkarrezketa luze xamarra egin genizun orduko hartan, eta beste pasarte txiki bat entzungo dugu orain. Elurra aldiz, gero eta gutxiago ikusten dela gurean, hori errealitatea da, esan diteke. Ez da egia. Hori estadistikak ondo begiratzen ez talako. Boladak izaten dira. Lehen hori olese ziren gauz horiek. Urten bordoska baten, elurrik existiko espalu bezala, eta urungo etortzea beste bolada bat, elurra behera inota. Berriz etorko ya, Nik ez dut uste klima aldaketa. Txarrena da, gizadiak, beak daukela atarmentu txarra gehi hortaz. Eta aldatu dezakela, pixka bat, baina gutxi. Bestela naturaren martxa, eta unibertsuaren martxan
klima aldaketa horiek dira, milioiko urtien buruen etorri ditezkera, bestela ez. Ez duzu uste klima aldaketa gertatzen ari denik beraz? Gu gozerratzeko ainien ez. Bueno, Jose, juntzeizkigu minutuak, goizeko 11:00 dira dagoeneko eta elkarrizketa hau amaitu beharran gaude. Edozein kasutan, etorkizunera begira jarrita, urtarrietik aurrera irrati proiektu berri bat jarriko dugu martxan, eta proiektu horren arira, bueno, ekarpenak jasotzen ari gara. Ekarpenak. Eta zure ere galdetu nahi genizun. Zer nahiko zenuke edo zer nolako irratia nahiko zenuke etorkizunan? Zer eskatuko zenioke zuk irrati berri horri? Euskalduna izatea hori bat leheneko mailan, eta gero, bai, basari mundu ere kontu nekutzeko da, hori bai, gaur egon murriztuta da, hori, desete, baina hala ere, merezitu, eta gaia mailatxo baten berpiztu egin behar ditzake. Eta oro har berriz, geutasuna, gutasuna, gu izate hori zaitu eta mantendu. Orduan hasten bainaiz, izkutukoan nire baitan bizten diren bazter miresgarriak ikusten.